gure enpresa tximola da, eta ikusten duzuen bezala, bitxu, 8 pertsona osatutako taldia gera, guk ikasi dugu goi mailako horrezkuntzako zikloa, Elgoibarko Meka lanbide eskolan. Ba, indike gu motxila txikiak, motxila hondiak gurasoen zate bai, erlazien auta, bai, materiala dana eusku zein dakoa dela, zaku jositakoa dira. Ba, motxilez gain eta merienda poltz gain egin doz giltzin zilikagarriak eta umiendako ba, txupeteruak. Azokara juterako garaian irakasleak pauta batzuk eman zizkigun eta horren arabera egin genuen postua eta bertako promozioa. Beste alde batetik ba, eskaintza bereziak egin genituen, pak bereziak eginez, adibidez ba, motxila gehi merienda merkeago salduz. Eta baita uneko amarra FEDER fundazioari emotea pentsatu genuen. Ikas enpresako proiektua ikasteko beste modua da eta gu hasieran asignatura enpresa ikusi genuenean pentsatzen genuen zerbait teorikoa zela. Gainera, teorian ezin dozu ikasi enpresa batek dituen arazoak eta nola konpondu eta kideen arazoak. Eta modu honetan ikasten dozu ze arazo dauzen eta nola konpondu eta zuen artean dauzen, gure artean dauzen liskarrak eta olakoak. Esperientzia izan dela kristona guretzako, zeretzak eguela ideika nola funtzionako zuen asignatura honek, eta bapio bat ikasi deula, baita funtzionamendua taldekoa eta bai dena, eta oso baliagarri izan zaigula guri ba, bai oengo eta baita etorkizuna biraren enpresaldian. Lehenengo egunetik oso harritxuta gelditzu ginean, ze gelara sartu eta lehenengo gauzia izan zen, maixak eta aurkixak eta erdixan genitxun gauza guztiak endu bihar izan gendua zen, eta dinamikekin jaz egin jan irakasleak esandako dinamika batzuekin. Ba, berazgarria izan da, segurte guztian ziar, izan da, dana dinamikak, teoria pixka demon da, bazkenean praktikan ipintzeko teoria jakin inbar dozulako, baina teoria pixka teori jakin da, gero dana egin dako guztia praktika zin da. Eskertzeko dakago gure irakasleen geri, bazkenean ba, gai hau lan ematiarren, porque usten dugu, ba, beste modulo guztietan ba, urren gurtien etorkizunean hona izango zala ba, beste gai batzuk ero edo alba danak bueno, saiatzia bintzatola ematen, askoz geixo ikasten dozen ikustot.